Bueno, egun hori, hasiko gara prentsaurrekoarekin eta nik lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkioke kasu honetan Zigor Izuzkizari, nolabait institutuaren ordezkari lanak egiten ari den bitartean noski, gaur prentsaurrekoa hemen egiteko aukera daukagula eta eurek gonbidatu gaituztela ere gero bisitatxo bat egitera eta ezagutzeko pixka bat institutua, ezta. Orain dela gutxi, udaletxean eduki genuen batzarrean ikusi genuen ze komenigarria zen eta alde horretatik ni prest nago eta horregatik pozik nago gaur hemen egoteagatik nola egin behar genuen ahalegin bat, nolabait gure herrian getxon ezagutarazteko institutu honetan egiten den lana ere eta balorean jartzeko nolabait. Eta nik aprobetxatu nahiko nuke agerpen publiko hau pixkate rekonozimente hori egiteko. Eta baliogarria baldin bada prentsaurrekoa ere nolabait balorean jartzeko ere hemen egiten den lana, pozik egongo naiz dudarik gabe. Jakin badakizue, badarama lugula azken bola honetan nolabait hainbat eragile ekonomikoekin zinetzen ari genen hitzarmenak aurkezten. Orain dela aste bat aurkeztu genuen nola hirugarren sektore horretan lan egiten duten hainbat enpresekin zinatu genituela hainbat hitzarmen. Helburu batekin, alde batetik sustapen ekonomikoa, getxoko sustapen ekonomikoa bultzatzeko helburu horreri aurre egiteko eta bestaldetik batez be edo bereziki nolabait merkatuan sartzeko arazoak dituzten kolektiboentzako politika bultzatzeko helburu horrekin, ezta. Eta alde horretatik nik uste dut ere hezkuntza munduan eta kasu honetan nolabait lanbide heziketaren mundu honetan lan egiten duten eragileekin ere jarraitu behar dugu elkarlanean, ze elkarlan hori egiten ari gara eta kasu honetan nik uste egiten duguna da azken batean lan horren formalizazioa plasmatu hitzarmen honen bitartez. Azken batean nik azpimarratu nahi duena da kasu honetan Faduraseko lanbide heziketako institutu hau badaukala atzean ibilbide luze bat, nik uste dut 80 hamarkadan hasi zela ibilbide hori, badaukala hainbat egiaztagiri onartzen egiten dituztenak hemen egiten den kudeaketa lana, eta badauka batez be euren lan esparrua bat egiten duela nolabait guk etxolanen bitartez bultzatzen ditugu politikekin. Eta alde horretetik nik uste dut lana, elkarlan hori logikoa eta naturala zela. Eta alde horretatik nik uste dut hitzarmen hau hortara dijoala. Formalizatzera orain arte egiten ari ginen lana eta bultzatzera elkarlan hori helburu horiei aurre egiteko helburuarekin, ezta.